Kaixo eta ongi etorri Jakindurera. Gaur, isotopoei buruzko bideo bat ikusiko dugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zein den isotopo bat. Isotopo bat, numero atomiko berdin, baina numero atomiko ezberdin dituzten atomo berbera da. Hau da, adibidez, kasu honetan daukagu bi kloro atomo, baina bere zenbaki atomikoa berbera dela, 17, baina zenbaki masikoa aldatzen da. Kasu honetan 35 da, eta kasu honetan 37. Zer esan nahi du honek? Ba, gogoratzen baduzue beste bideo batean ikusi genuen bezala, zenbaki atomikoa protoi kopurua adierazten digu. Orduan, kasu honetan, protoi kopurua berdina da, zeren eta protoi kopurua aldatzen badugu, atomo ezberdin batez, atomo ezberdin bat daukagu. Eta orduan zer esan nahi du zenbaki masikoa aldatzea? Badakigu zenbaki masikoa protoi eta neutroi kopurua direla. Orduan, protoiak konstante mantentzen badira, aldatzen den gauza bakarra izango dira neutroiak. Orduan, nola kalkulatzen dugu atomo baten masa? Zeren eta kasu honetan 35 da, eta kasu honetan 37. Ba, hori kalkulatzeko egiten dena da batez besteko masa bat kalkulatzen da. Eta hori egiteko isotopo bakoitzaren ugaritze kontuan hartu behar dugu. Formula hau jarraituz. Hau da, atomoaren masa atomikoa izango da lehenengo isotopoaren masa bider bere ugaritasuna, gehi bigarren isotopoaren masa, bider bere ugaritasuna, eta horrela, kasu honetan bakarrik bi isotopo dira, baina izan ahal dira 3, 4, ala, gehiago. Eta hau guztia zati ehun egin behar dugu. Adibidez, kasu honetan kloroaren masa kalkulatzeko egin behar dugu. Kloroaren masa izango da lehenengo isotopoaren masa, hau da 35, bider bere ugaritasuna, hau da ehuneko 76, gehi 37, zeren eta hori da bigarren isotopoaren masa, bider bere ugaritasuna, hau da 24, ehuneko 24, eta hau guztia zati ehun egin behar dugu. Hau kalkulagailuan ipintzen baduzue, kloroaren masa atomikoa 35,48 dela geratzen da. Hau, gramo mol bakoitzeko. Eta horrela kalkulatzen da, isotopo baten, isotopoak dituen atomo baten masa molekularra. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.